nahi zenetik zientzelari izan nahi nuen, baina zein arlotan, ba ez, horrela irurterekin ez nekien. Baina irurterekin oroitzen naiz horrelan, ni zientziarekin liluratuta nengoela, ez da? Eta hori izaten didate, ba hori, familiakoek. Baina nik uste dut, ba hori, ba, bide bat izan zela niretzat, ez da horrela ikustea nondik joko nuen. Ora zientzian bai, et gero fizikan, ba ez dakit, ba izango zen, 10 urte edo 14 urte euskanean ja banekien fizika nuela gogokoen eta ja astrofizikari ba ja unibertsitate garaian. Uste dut gurasoek ikusi zutela nik horrelako tendentzia bat nuela eta orduan hori sustatu zuten bai. Orduan ba neuzkan ba hori kimika jokuak irurterekin ez baina ja 8 8 ez aitarekin beti jolasten, no? Nola bera hor zegoen ta basagoia egiteko ta ez dakit experimentuak egiteko edo mineralak edo bai, horrela gauza txikiak edo izango ziren, baina horrekin ba hori afizio hori sortuz joan zen. Oso gazte hasi nintzen eskabatzen, ja da, ez dakit 14 urterekin, edo ja eskabatzen dut hartu. Baina norbaiten bitartez, hor nola izan zen hori? Ba nuen anai bat, familia onditsua gara. Eta nire ez txikiena. Gaztena izan nik, beti izan ditut aurretik, ez? Ba, aurretik beste batzuk ba, laguntzeko ba, beste disiplinatan sartzeko. Eta justo nire ni baino zarrago dana geologia ikasten ari zen eta gainazpelo zen, horren esagutzen zitsun txokoak, zuloak, bai. Eta hori, ba, Paco Etxeberriaren bitartez, Paco Etxeberria bebai bere garaian esperologoa, ba, jarraitzen duz pelogo izaten, baina bueno. Jardutezun, ez? Bai. Eta, bueno, Paco Etxeberriaren bitartez, ba, gombidatu ninduten zestora joaten. Ezke, hemen gaude, akumeak daudelako, bai, nahiz eta museotan kostatzen dula batzutan ikusten. Hemen gaude afrikarrak garelako eta afrikatik etorritakoak garelako, egon dira beste espezie batzuk, mestizoak gara, begiratu gara beste aurreko espezieekin, halako gauzak esatea da egungo paisaian, paisai politikoan eta ideologikoan, nik uste nahiko garrantzitsua. Klimatologia aldatzen ari da, bai aldatzen ari da, oso azkar, baina esan dezakegu oso azkar, inoiz baino azkarrago aldatzen ari dela, baditugulako datu zaharragok. Bestela zaila izango zen hori baiestatzea. Nik uste dut Alvarok oso gauza garrantzitsu bat esan du, horrela zientziak, edozein zientziak, horrela gure lekuan jartzeko baliatzen dugu. Horrela gizakia zer lekua daukan, ba, lurrean, kultura munduan, unibertsoan baita ere. Nik uste dut behar bada hori dela ba, gizakiak errez ikusten duena. Horrela kultura aldatzen da aurkitzen dugunagatik. Eta aurre egin behar diogu zenbat prejuizioei ba, zientziak ematen digun ba, datuekin. Ezta? Behar bada hori da nik esango nuke daukagun ekarpenik importantena, baina behar bada ez baldiatuena, baina kulturan eragin hori izatea niretzat oso importantea da. Eta gero badaude beste eragin batzuk, eta horiek dira behar bada ba, kultura makroekonomikoan ba, balio gehien ematen zaiena, eta aurkikuntzak horrela teknikoki, gure zientziak ba, bultzatzen ditu nola baiteko salto teknologiko horiek. Eta salto teknologiko horiek batzutan ba, gizartean eragina ere izaten dituzte. Niri beldur izugarria sortarazten ditu. Horrela, eta gainera, hauek dira gure agentariak. Eta eragin izugarria daukate jendearen gan, ezta? Eta jendeak gero eta gehiago bada ba hori sinesten du zientzia beste aukera bat dela. Horrela, fede bat balitz, bai, fede bat balitz bezala eta egin horrela zerbait egin badugu mendeetan da eraikin zientifiko bat egitea, ba hori. Alden eran
objektiboa izatea, eta beste batek, ba, zera, emaitza berberetara hel daitekela. Arrazoi guztia daukazu, baina nik toke positiboa emango dizut. Esti joazinua, ez? Esaten baldin badizuet, inoiz baino kreazionista gutxeago dagoela egun munduan. Gure perspektibarekin gure borroka beti izan da kreazionismoa, eta 1840 emeritzitik ona, Darwinek bere liburua kaleratu zunetik, ura bai iraultza. Claro, beste gauza bada, ja, ze punturaino eragina duten, ze punturaino gure ze agintariak ote diren, estatu batuetan edo beste tokietan. Bueno, egin behar duguna da gizarteratu, insistitu, gizarteratzen gure metodoa dela egokia, frogatu dezaten gure metodoarekin gurea ez dela zuzena, eta hor ipintzen den pertsona bat, oso agintari bezala, oso famatu eta zen, ba zuzenean hor daukago aurpegi bat eta hor daukago argumentazio bat, zuzenean horren kontra joateko, eta erridikulan utzi ezkero alako agintari bat, publikoan, erridikulan usten dituzu teoria guztiak. Errespetua handia daukat, zinez duen den jendearengan, eta baina ez da beharrezkoa. Eta orduan badago beste printzipio bat oso ezaguna zientzian, okan printzipioa, horrela beharrezkoa ez den zerbait, zergatik komplikatu bizitza, hori da nik neuk aukeratzen dudana, baina besteok ze egin nahi dutena, ez dauka eraginik baita ere zientziaren gan, horrela, zineztu ala ez zineztu, nik uste dut, igual ikerlari erdiek edo, fedea izango dutela, erlijio batean edo bestean. Bai, nik asko eskaz ezagutzen ditut. Zu harritu ikusten. Harrigarri ibiltzen zait horren, nik ez nuen pensatzen horren besteko izango zen, baina... Bueno, astrofizika munduan gutxienez, nire arloan, nik uste dut erdia edo... Arkeologian oso deskreidu. Bai, izango dut. Ez nik ezin izango nuke berak ezan duen behar esatia. Txinez minak eta ezagutzak direla norabide... Personala. Ez dut esak, bai. Norabide desberdinak dira, ez dut esango kontra jarria guztiz, baina bai, zeharo desberdinak. Okamen... Bai, printzipio. Labanera biltzen, bukatzen baldin badugu, eta bukatuko dugu abia da honetan mundua porrotea bialtzen, ez dugu behar izango jainkoari errua botatzen. Bai, gure... Egeu gauza gara, eta bihurtu gara, benetan basapiztiak eta depredadore batzuk gure mundurako, gure baliabidentzako eta gure guztiarentzako, ez da, erlijioa ez da behar horretan. Kriston bakeak maten dit jakitea unibertsoa horren zaharra dela, eta lurra horren zaharra dela, eta gu horla lurraren bizitzan, eta bat txiki baka, horla lurrari bosta jola zer gertatzen zaigun guri espezie bezala, lurra aurrera egingo du bugabe, horra errekuperatuko da, gu existitu tagero, klaro, eta hau planeta bat besterik ez da, nino torrela unibertso haundi batean, klaro, gure planeta da eta guretzat importantea da, baina gu geu ez gara importanteak. Guk eraiki dugun gizartea, horrela, nola bait kontrolatu behar dugu ze, orain, kontrolatu gabeko esplozio demografiko eta dana lurretik hartu eta ez kontutan hartu ea ze konsekuentzia egon daitezken, hori gure errua da, guk geuk egindako kalte bat da, baina guk geuk ez gara beharrezkoa historio honetan. Bai, azkenean, bueno, porrota ezin bestekoa da, esan nahi dut, nahiz eta geologikoki edo astronomikoki, baina azkenean porrota ezin bestekoa da, hemendik 200.000 milioi... Bai. Urtetan... Lurra ez da egongo. Ja, lasaiago geratu nahiz. Etorkizunerako galderak.
jakin dezaten ze puntutan gauden orain eta zeintzuk diren oraingo eztabaidak, ze perspektiba hori berehala galtzen da. Mm-hmm. Zein dan belaunaldi bakoitzak buruan izan dituen eztabaidak eta buruan izan dituen galderak. Nik uste dut horrela zerbait esanagoan nieke ba pazientzia izatea gurekin. Barkamena. Barkamena eta pazientzia, mesedez.